guztiari, eta baita ere gaurko egun euritsu honetan ona etorri zareten guztioi. Hasteko eta behin, hasiko nintzateke esanez, nik Xabierri liburu honen originala aurkeztu nionean eta berak baiezkoa eman zidanean, hasi nintzen pozez, noski, ingurukoei azaltzen edo adierazten pixka bat, tankera honetako liburu bat egongo zala eta segurazki Durangorako izango zala, ezta? Eta aipatzen nien, mamuak tituloa izatea ez gain, mamuei buruzko liburu bat zala. Eta hor jartzen nien ñabarduratsua, baina ez pentsatu kateak daramazkiten mamu horiei buruzkoa dela, bai? Zeren eta, Kortxeloko mamuei buruz ere idatzi izan dut, eta horiek nahi nituen argi eta garbi utzi, etzi joala hortaz. Baina ikusi nuen, jendeak azalpen gehiago, askoz gehiago eman beharrik gabe, ulertzen zuela mamuak esate horrekin eta mamuei buruz hitz egitearekin zertaz ari nintzen. Hau da, ikusi nuen berehala azalpenak ematetik aparte edo urruti, jendeak edo bazekiela zertzuk mamu diren dena delako horiek. Orduan, galdera zan edo kontua da, denok ezagutzen ditugun edo ezagunak zaizkigun mamu horiek mamu berberakote diren. Hau da, guztiok mamu berberakote ditugun, bai? Eta bestetik izan kontua ikustea edo aztertzea mamuak agertzen zaizkigunean, ikusten ditugunean, beraien kontra edo alde ari garenean, benetan egoera berdinetatik abiatzen ote garen, ezta? Hau da, egoera berdinek garamatzaten mamu horiek ikustera, ez ikustera, ulertzera, ez ulertzera, eta abar. Eta orduan, hirugarren galdera batetara etortzen naiz, eta da galdetzea mamu horiek errealak ala fikziozkoak ote diren.